Komunitatera zuzendu du poetak begirada, eta hitz txikiaren bila dabil nostalgia eta galderak dantzan dituela. Keinu xume horietan eraiki du Gorka Erostarbek Auzokinak izeneko liburua, egunerokoaren edertasuna eta komunitatearen soinuak elkarlotuz. Gorka, lehen poema liburua? Bai, aurretik Egañazpi pandero jotzaiaren inguruko biografia bat egiteko aukera izan nuen, enkarguzko lan bat izan zen hura, asko disfrutatu nuena bestalde, eta baliagarri izan zitzaidana bestelako liburu eta genero mota bat lantzeko ere. Gaztetxotatik poema solte batzuk idazten dituen, baina sekula ez buruan liburu bat izanik, eta horretarako ausardiarik ere ez. Baina, garaiak etortzen dira eta niri gurasotasuna eta pandemiaren garai bereziura bateratxo etorri ditzaizkidan, horrek beste temple bat, denboraren beste molde bat ekarri zidan, animatu nintzen, poemak pixkana idazten joateko, haiek sareratu nituen, eta elkarreko Xabier Mendiguren editoreak balako akuilu lana egin zidan aurrera jarraitzeko, eta mentxe dago egunen emaitza Auzokinak. Gorka idatzi, hala ere egunero. Bai. Kazetaria? Kazetari naiz. Egunkarian berrian, badok.eusen, orain, idatzi. Bai, 25 urtetik gora da, gezua ematen du, horretan pentsatzen hasten naizenean nola pasatu den mende laurden. Kazetari naizela nire buruari aitortza ere kostatu izan zait. Hori aitortzen hasi naizenean, orain etorri zait bestelako idazketaren jardun hau. Oraindik ere burua inondik ere ez dute ikusten idazle bezala, baina egia da egunero langintza bezala idazteak nahi edo ez nahi ematen dizula halako eskarmentu bat, halako zera bat, teknika bat behintzat, eta jarraitu nahiko nuke hori pixkat zorrozten, aberazten eta aurrera bidean bestelako lan batzuk ere egin ahal izateko. Hitzekin, kontuak kontatzen eta gaurkotasuna, biografiak eta eta hitzekin orain bestelako ariketa bat egingo dugu eta begirada poetiko batekin, auzora begira jarri, auzokoei eskainita liburua, baina Aitonari eta Monari be bai. Bai, Aitona eta Mona funtsezko pertsonak izan dira nire bizitzan, da baita nire auzo bizitzan ere. Auzoan bizi izan nintzen ni, beraien gandik oso urrun, eta orain bizi naizen lekutik ere oso urruil dago Aitona eta Monaren etxea zeneko ura. Eta esperientziak esan dezagun triangelu horretan bizi izan ditut. Eta ariketa horixe izan da, begirada poetikoa ingurune horretara bideratzea, gertuko jende horrengana hurbiltzea, eta bere arantza eta bere larros auzune batek eta auzoak bai modu geografiko bezala, baina baita barneko kartografia eta memoria egitura bezala poetikoki lantzea. Hori guztia musikak beteko du eta segurazki musika doinu asko ere agertuko zaizkigu liburuan, eta musikari lagun bat gonbidatu duzu gurekin egoten, liburuari buruzko gogoetak egingo ditugu, Gorka, eta nor gonbidatu duzu eta nor batuko zaigu elkarrizketara gero? Andoni Tolosa Morau izango da gonbidatua, neuk aspalditxotik ezagutzen dudana, lehenengo jarraitzaile bezala, gero neuk kazetari izanik hainbat elkarrizketa egin nizkiolako, gero Zumarra Aurretxu eta auzune horretara ere behin baino gehiagotan gonbidatu izan dugulako, kantari bezala, eta guztiaren gainetik batez ere
Poesia niretzat begirada da, eta iruditzen zait Andonirena eta neurea begirada konplize badirela gauzak begiratzeko modu horretan. Egizu oihu, egin garrasi, iratzar nazazu isilaren soinua entzun dezadan. Auzokinak, Gorka, izenburua ederra eta hasieratik eta izenburutik bertatik, jolaserako ere emango diguzu, tarte txiki bat. Bai, bizitzak ala hartaratuta, denboralditxo bat kanpoan egin eta gero berriro auzora itzultzeko zoria edo aukera izan nuen, eta horrek berak begirada poetiko hori auzora bideratu zidan, ez? Eta ikusi nuen hor bazeola, materiala bazeola ongarririk, zera poetiko batzuk ateratzeko, ez? Saiakera poetiko bat egiteko eta gertuko horri begirada poetikoa jaurtitzeko. Askotan guri behintzat, 80ko hamarkada horretan, gazteen erabea izan ginen hori, kanporantz bideratzen gintuzten, arrakasta ere askotan urrutira iriste horrekin lotzen genuen, eta begirada askotan kanpoko kontuei eta botatzen genien. Segurazki aukera hori izan genuen bai, eta aprobetxatu nahi genuen. Aurretik ez zuten nahi izan. Bai, eta ikasteko bide ere bada hori, dudik gabe, eta badago bulkada bat zure eguneroko lekuetatik, zure ingurune betiko horretatik ihes egitekoa ere, ezta? Baina gero neuri behintzat itzultzeko ere etorri zitzaidan. Eta ariketa hori izan zen, ez? Gertuko horri erreparatzea, eta horri bazuku poetiko hori ateratzea nolabait. Gertutik gerturako harremanetan eta gertutik gerturako gertakizun horietan jartzea fokua. Baina bueltatze horrek, eta segurazki adinarekin ere estetik izango du, eta bueltatu eta norbera izan dana eta bar, baina bueltatze horrek, bestelako begirada bat eskaintzen digu bai, joandako bat etorritakoaren begirada, beti bertan egon ez dana. Bai, oroimena lantzeko tresna egokia izan liteke itzulera hori, ezta? Oroimena oso gauza hauskorra da, eta gaztea zeran horretan gehiegi erreparatzen ez dioguna, baina itzultzearekin batera badatuzkizu zeu eta ingurukoak bai modu pertsonalean, bai modu kolektiboan, izan geranaren, izan ditugun zaurien, izan ditugun porroten, garaipen txikien, halako memoria bat etortzen zaizu, eta segurazki adinean aurrera eginala geroz eta gehiago, eta poesia ere izan liteke memoriarik etatxo bat egiteko aukera, ez da. Egunerokotasun horretan sartuta dauden auzokideak, horri buruzko gogoeta ere egingo dalako, auzoa esan dugu eta begirasi, da begirada poetiko horrekin begirasi, jendeari, paisaiari, geure buruari ezinbestean, geure aburtzaroari ezinbestean, eta denboraren iraganari ezinbestean, denborari buruzko gogoeta ederrak be badauz, segurazki gehien gustatu zaizkidan poemak izango dira tal bakoitzien 5 atal daude, Aitzin solasa eta Gibel solasarekin batera, eta badau denbora bat, denbora 2, denbora 3, evoluzionatzen doa gainera, denborari buruzko gogoeta hori be bai liburuak aurrera egin ala, badagoelako evoluzio bat liburuan be bai, atalei erreparatuta eta denbora horri erreparatuta, norberari begiratzeko be tartea eskaintzen du liburuak. Bai, denbora nik uste dut kezka etengabeko bat, kontinuo bat dalak gizakiarengan, eta liburu honetan denbora molde desberdinak gurutzatzen dira, iragana, oraina, etorkizuneko atal txikiren bat ere bai, askotan ez dakigu zer gertatzen den noiz denbora plano desberdinak daude. Baina poesia bideratzen duna edo ahalbidetzen duna da denboraz jabetzea.
Eta hori da nire ustez garrantzitsuena. Denbora ez dela soilik iragaten den edo pasatzen den zerbait, baizik eta sortu ere egin genezakela. Denbora egiten dela, eta begirada poetikoak nire ustez horretarako beta ematen du, ez? Zerbaitetan pasioz jarri, eta konturatzen nintzen, poesia idazten nengoen momentu horretan denbora egiten ari nintzela. Dena ultra azkar, ultra produktibista, dena esan dezagun eraginkortasunari, efikaziari, etekin ekonomikoei bideratuta dagoen gizarte honetan, zure denboraren jabe izatea eta denbora horri beste molde bat ematea, beste malgutasun bat, beste sosegu bat, ariketa oso interesgarria eta bizigarria iruditzen zait. Eta alde horretatik poesia idaztea bai izan da elementu bizigarri bat. Bueno, niretzako mamia, esentzia, da liburutegi honetatik, nik gomendatuko nukeen liburu bat da. Izan ere, euskal gastronomia eraldatu duten emakumeen 50 historia zabaltzen ditu. Urte askotan ikusi izan ditugu bai gizon sukaldari askoren edo ikerlari askoren historiak, baina egia da emakumeak beti gelditu garela bigarren plano hortan. Orduan, liburu hau 50 emakumeen gastronomoen historiak zabaltzen ditu eta bereik dira bakarrik adibide bat izan ere. Perfilen artean aurkitu itzazkegu ez bakarrik sukaldaria, baizik eta ekoizleak, ikerlariak, jatetxetan lan egiten duten emakume eta profesional asko, zerbitzariak, eta bizenen artean badaude Elena Arzak, Luisa López, Amelia Jauregi, Elena Romeo, izan dela lehenengo gastronomia zientzien doktoretza izan duena, eta historio pila bat oso inspiratzaileak izan direnak. Eta bestelako begirada bat eskaini, esan dugu, 80ko hamarkadan, umea dana, 80ekoan gaztie, bere lanetara eta bere kontuetara joango dana, aita moduan itzuliko dana be bai, amona eta aitunaren etxeari begiratuko dio, naia, beste bizi lagun batzuk biziko dira etxe utxo horretan eta bar, eta igogailuan agertuko dira. Auzokide horiek 80ko hamarkadatik hona Euskal Herri baten, begiraz emate aldatuko ziren gauzak, baina gure begirada be bai, eta liburuan eskaintzen dana be, egongo dalako, politika hori egongo dalako, baina apurtxu bat gaur egungo begiradatik eta sentituz, bestelako kontzeptu batzuk erabiltzen ditugu be bai, ez ditut aukeratu, baina badau hemen zaintza moduko zerbait be bai geure artien txikitasun honek eta ekosistema berezi honek eragiten diguna, eta hala beharrez, gertatzen dena gizakia garalako be bai, batetik eta bestetik. Bai, hor bada koreografia zera bat, komun bat, bizilagunen koreografia bat, dantza moduko bat ikusten du nik egunerokoan, ez da? Eta igogailuaren kontzeptua ere garrantzitsua iruditzen zait, batzutan pentsatzen dugu poesia idazterakoan begirada altxatzea eta olako abstrakzio baten bidez beheran ikusten dugun hori aztertzea dela. Kasu honetan ikusten ariketa kontrakoa izan dela, igogailu hartu, jaitsi auzora, inkluso batzutan iaia estoldetara, eta hor gertatzen diren harremanak, begi belarriak adi jartze hutsa nahikoa da gaur egun ditugun hainbat eta hainbat arazotaz jabetzeko, prekaritatea dela zaintzaren kontuak direla, baina era berean konturatzen zara auzo horrek berak behintzat berdintsuon artean ez eta danok desberdinak izan, eta inkluso ideologikoki aldeak izan, espazio komun bat eta denbora komun bat partekatze horretan gauza oso politak gertatzen direla, eta elkarren zaintza moduko bat gertatzen dela, oso jende desberdinaren aldetik gainera, eta niri auzoak zerbait erakutsi baldin badit hori izan da, bizilagunek nola zaindu gaituzten, oso modu zutigian askotan, eta aurretik asko segurazki diskurtso eta
pentsamendu handirik gabekoa, keinu txikien bitartez, eta keinu horiek atzematea ere iruditzen zait ariketa poetiko polita dela. Keinu txiki horietan arreta jartzea, orain egiten dugun ariketa bat da, bestelako borroka handietan sartuta egon eta gero, badauka liburuak horretatik bebai, borroka galduetatik gatozen nok gara, igogailuari jo, da gaur iraultza egingo dut, da gaur mundu aldatuko dut, igogailu datorren igual biharko utziko dut bebai. Badago aldaketa hori, Euskal Herrian gertatu dana, geure buruetan, geure barruan gertatu dana, liburuak badakar, era eder baten hori guztia bebai. Bai, garaigo horrak bizi izan ditugu, diskurtso potenteak jaso izan ditugu, eta gaur egun ere, segurazki mundu mailako egoerak hartaratuta, diskurtso handien eta nik izango nuke hanpatuen garai bat bizi dugula, eta segurazki behar dira, ni ez nago bat ere diskurtsoen aurka, baina esparru poetikoan iruditzen zait askoz garrantzitsuagoa dela keinuari erreparatzea diskurtsoari baino. Eta keinua galbidean dagoen zerbait ikusten dut, eta ez diskurtsoa. Eta auzokideek, begirada kaurismakiar horrek, uste dut horretarako bide eman didala, ezta? Keinua, keinu poetikoa, niretzat da halako imintzio lagunkoi moduko bat, ostentazio handirik gabekoa, gertutik gerturakoa, eta bizitza bizigarriago bat eragin eta bultzatzen dizuna, ezta? Eta askotan poesia hor dago. Poesia ez da niretzat beste norberak sortzen duena, idaztetik, hori teknika bat izan liteke, modu traketxagoan edo behan egin dezakezuna, ikas dezakezuna edo, baina gakoan nik uste dut begiradan dagoela keinu horiek atzen batean, ze egon badaude bizitzak ematen dizkizu etengabean. Oraintsu zuk aipatu duzun auzoaren ibilbide horretan, hor parketxo bat bada, haurtzaroan asko jolasten nuena, eta duela bizpahiru egun nire txikiekin bertan jolasean ari ginela, ikusi nuen amona bat, 80ak ondo pasata zituena, bere takatakarekin, bazi joana, poliki-poliki, eta kolumpioetako batean eseri, takataka alboan utzi, ibiltzeko zaitasuna zituen, baina kolumpioan batea eta beste aritzeko ez, hankak luzatu eta berriro makurtzeko gai zen, abiada hartu zuen eta irriparre izugarri bat atera zitzaion aurpegian. Niretzat hori oso keinu poetiko potentea izan zen. Pena ia liburu aterata zegoela, eta ezin izan dute hori liburuan barneratu, baina hor ikusi nuen amona horrek bere haurtzaroarekin nola bat egin zuen, ez? Horrelakoak nik uste dut auzoak etengabe ematen dituela. Galderak, zertarako? Geratzen zaigu, liburuaren amaieran egingo dugu gogoeta hori, geratzen zaigu, tarterik, lekurik, galderentzat? Nik uste dut tartea badagoela, baina hori ere landu egin behar dugula. Eta poesia izan liteke horretarako bide batez bakarra noski, baina esaterako filosofia, humanitate zientziak, pentsamendu kritikoa krisian dauden garaiotan, eta krisian ez daude halabeharrez, edo ez daude kasualitatez. Lantzeari utzi zaiolako, hizkuntzatik beratik hasita, desprestigio handi xamar bat pairatzen ari direlako, gure gazteak eta gure ikasleak batez ere bihurtu nahi ditugulako erraminta produktibista lanerako, baina lana ulerturik produkziorako makinaria oso bat, eta ez horren beste hezkuntza integral bat lantzeko guzti hori galbidean da eta noski horren ondorioetako bat galderaren dekadentzia edo galbidea da. Geroz eta galdera beharrezko gutxiago egiten ditugu, geroz eta ñabardura gutxiago jartzen da edozein gairi dagokionean, edozein debatetan,
desprestigioa bizitzen ari dira nik uste dut, horixe, ñabardurak, galderak eta pentsamendu kritikoa bera. Orduan, gure xumetik eta poesia izan liteke erraminta xume horietako bat galderak egitea egokitzen zaigu. Hemen 2 liburu aukeratu behar izan ditut, ezinezkoa izan zait bat aukeratzea, orduan, lehenengoa Jon Gerediagaren Zerulurren liburua da. Uste dut oso gustora biziko nintzatekela bere poesian, ez dakit Elorri edo Belarrizpi bilakatuta, eta aldi berean uste dut bere poesiak beti transmititzen didala nolabaiteko sentimendu bat malenkoniatsua, baina baita ere oso lasaia eta samurtasunez beterikoa. Eta bigarrena, orain dela gutxi irakurri dudan poema liburu bat da, Andrea Belloren Del Palacio Ulterior las Turquesas, eta liluratuta utzi nau, baina oso modu literalean da, ipuin magiko batean murgiltzea bezala. Hor aurkitzen dituzu maitagarriak, printzeak, gazteluak, animalia fantastikoak, hitz egiten duen goroldioa, dena bizirik dago. Orduan, uste dut, liburu horretan abenturak biziko nituzkela eta gero atzeen hartzeko Jon Gerediagaren poesiala itzuriko nintzatekela. Hauxe aipatuko dut, Seno, Ramiro Pinillarena. Hau ere, Katona idazten ari nitzela, ekarri zidaten etxera, eta sekulako sorpresa hartu nuen, Ramiro Pinillaren lana ezagutzen nuen, baina ez liburu hau. Liburu hau gainea Planeta sarien finalista izan zen, 1971 urtean, oso bestelako liburuak, gaur egungoekin konparatuz. Eta liburu hau konparatu izan dute Gabriel García Márquezen 100 años de soledadekin, realismo magiko horrengatik, ez? Nolabait ere Makondoko buendiatarrak eta liburu honetako zanarruzatarrak badutelako, naiz eta oso mundu ikuskera ezberdina izan, nolabait ere bere arbasoen eta datozen kultura eta sinismen horien pisua. Eta garrantzi berezia du liburu honetan amaren figurak eta rolak. Esan bezala, realismo magikoaren generoari hurbiltzen zaio, eta mundu fantastiko bat aurkezten digu, oso gurea. Hemen tranpa txiki bat egin dut, novela bat beharrean novela grafiko bat aukeratu dut, Zero Kalker komikigilearen Armadilloaren igarkizuna. Bera berez ez da zeta belaunaldikoa, bera mileniala da, baina lan honetan uste dut oso ondo islatu zuela gazteria noragabe baten bizitza, oso erretratu fidela egin zuela, oso modu divertigarrian gainera, eta uste dut nire belaunaldiko askok ikusi genuenean bai novela irakurtzean eta bai bere adaptazio sinematografikoa ikusterakoan, telesaila kasu honetan, oso islatuta ikusi genuela geure burua, eta nahiko impactantea izan zela. Armadilloaren igarkizuna. Horrela esaten zaio logikaz eta objektibotasunez mozorrotutako argudio subjektiboak edo irrazionalak erabiliz, menderik mende, mina, ezina eta etxipena elikatzen dizkigun aurreikuspen baikor orori. Amen. Andoni Tolosa Morau, ze moduz? Earki. Poesia zinguratuta, eta poesia zinguratzen geranien nobeto? Bai, esango nuke baiet. Noiztik ezagutzen zarete, Gorka? Nik Andoni musikari bezala ezagutuko nuen oso gazte nintzela, 20 urte ere ez, lagunekin gogoratzen dut Tolosa inguruan parrandaren batean bere abestietako bat entzun nuela, eta zeituen egin zidalalako klik bat, ostras, zer dau, humorez ari zelako, utopiaz galdezka, Coca-Cola lata bat baino gehiago ote dan, esaten zuen kantuak, eta horre egin zidan lehenengo klika. Gero Zumarragara, auzo ingurura etorri zen, Morauta gotak bezala, beraz dakite akorratuko da, baino... Akordatu nago, bai. Hurbildu nintzaion, hitz gutxi batzuk egitea, baina gehiago ez, eta gero lanak hartaratuta, elkarrizketa bat baino gehiago, eta gerora ja Zumarraga aurretxura behin baino gehiotan ekarri eta gonbidatu izan dugu kontzertuak ematera, eta beti sentitu dut halako konplizitate moduko bat
lehena hitz egiten genuen begirada poetiko horri dagokionean behintzat. Gertukoarekiko halako mira bat. Poemaren bat musikatuta be bai. Bai. Liburuarekin naizala, artean ez nekien ni liburua idazten naizenik, baina testuak eta partekatzen genituen, justo pandemia garaia zen, eta bidali zizkidan testuen artean zegoen sagarrerdi bat, izeneko poema, eta irakurri nuen esan, hau kantu bada. Badaude poema batzuk, hau kantu bada, badauka, zeituan ikusi nuen leloa, estrofa, ikusi nuen momentu batean. Nolabeteko fletxazo moduko bat. Eta ekin genion, moldaketa batzuk adostu genituen letran melodian sartu alizateko eta horrela. Eta azkenean, iaia bion artean eraiki genuen kantua. Eta ziurazki, Ardo diskoko kanturik niretzat eta Beñardorentzat nik uste dut estimatuenetako bat bihurtu da. Nola musikatzen da? Poema bat? Inbidia ematen badin niri poema eder bat egiten duen baten bat, ia poematik kantua egiten duen baten batek inbidia handiagoa. Ematen dit, nola egiten da hori? Ezakit, nik abantaila handi bat dut, eta da, diskoetan behintzat bi poeta edo ni ez naizen bi idazle bakarrik musikatu ditu, Gorka eta Mikel Peruarena. Beste testo guztiak nik idazten ditut, orduan horrek trukoa dauka. Idazten dut eta gero hasten naizenean kantu egiten, sartu dezaket, goraiza, hemen aukendu, hau ona moitu, eta orduan lego moduko bat egiten dute letrarekin, eta momentu batean hitzak eta musikak bat egiten dute. Eta hori, beste norbaiten testo batekin oso zaila egite zait. Oso zaila. Ze nik idatzi duenarekin argi daukat, baina beste batek esan nahi duenarekin, edo esan nahi duenari errespeto handia diot. Ordan bat batean, erreparo handia ematen dit. Norberak idazten duena, norberak sortzen duena, eta hartzaileak hartzen duena, eta ulertzen duena. Horbe badabolako magia polit bat, eta zuen lanari zentzua segurazki ematen dion bide hori, ez da? Bai. Eta gainera esango nuke, bai poesiaren eta bai kantuaren, edo gustatzen zaidan kantagintzaren, edo kantagintza mota baten ezaugarri nagusienetako bat, edo balore nagusienetako bat dela. Irakurketa aniztasuna, ez da? Kantu berarekin persona ezberdinek oso gauza ezberdinak ulert ditzakete, eta hori izugarri iruditzen, zoragarri iruditzen zait. Eta gainera igual hor borobiltzen da kantuaren prozesua, ez da? Hartzaile batengana iristen denean. Eta musikari ez garen honentzat, zer esarik ez. Idatzi musikari batek urartu kantu batekin, eta hori publiko batengana kantu melodia duen kantu batekin iristea, zoragarria da. Badago musika liburuan. Bai. Badago popa liburuan. Ikusten da, idazleak zer badakiela musikari buruz. Zer muzko irakurketa egin duzu? Liburuarena. Gustatzen zaizu poesia irakurtzea? Bai, gustatzen zait. Eta egia da, bat egiten dudala, berak esan duen anitaz nik esan dezaket berataz ere. Poema liburu honetan, detaileetatik zen nolako munduak, zen nolako irudiak, zen nolako ateak zabaltzen diren, ezta? Eta hortik aurrera nora zoazen. Iruditzen zait bere begirada izugarri alde batetik xamurra, era berean autokritikoa, era berean arduratsua, era berean, eta iruditzen zait horretan antzeko begirada somatzen diot nire buruari kantuekin ere, une batzutan behintzat. Gure lanbidean egia esan ez daude liburu zehatzak lanbidearekin lotuta daudenak, baina bai dauzkagu gehien bat gu muitzen gera asko gidekin. Gure gidak, badaukagu fundazio bat Musat izenekoa, egiten dituela gida batzuk oso ondo etortzen zaizkiguna guri
detailea kontsultatzeko, gauzak kontsultatzeko. Orduan, berez liburu bakar bat ez, baina bai gure lanbidean horrelako gidak oso ondo etortzen zaizkigu gauzak begiratzeko eta jakimina edukitzeko. Bueno, bat ezingo nizueke esan, ze nik irakurtzen dut denetatik eta edozer gauza ondo etortzen zait deskonektatzeko lanetik. Bat aipatzearren edo bat esateagatik, bai esango nizueke Xabier Gutierrezen Lauket del miedo. Da liburu bat Donostin ambientatuta, ni donostiarra izan da, asko gustatzen zaidan, trama ere oso ondo dago, oso ondo idatzita. Horrelako nobelak ere asko gustatzen zaizkit, baina berez edozer gauza irakurriko nuke lanetik deskonektatzeko. Hau zaila da galdera hau erantzutea, baina liburu hau bai esango nuke Letizia Doleraren Morder la manzana. Da liburu bat oso simplea berez, baina batzutan sinpletasun hortan dago irakurketa desberdin bat, ez? Niri iruditzen zait da liburu bat, emakumeak konturatzeko asko, gertatzen zaizkigun gauza asko ez direla normalak eta ez ditugula normalizatu behar, eta gizonezkoentzat konturatzeko ere nola sentitzen gara emakumeak askotan, ez? Beraiek nik uste ez dutela hori ikusten zentzu desberdinetan. Orduan liburu hau oso erresa da, jatzitu adibideak, berari gertatutako gauzak, eta denak ulertzeko eta bultzatzeko pixkatxo bat era simple batean, hau esango nuke. Liburu apurtzaile bat, bueno, hau bakoitza bere bizitzako momentu desberdinetan bere oroitzapena dauzka liburu desberdinei buruz, baina nik bat aipatuko nuke El pequeño libro de la filosofía estoica. Gainera ezagun batek idatzi zuen, eta da liburu bat, pixka bat, bizitzako momentu batzutan nola interpretatu behar ditugun gauzak oso ezberdina egiten ditu, ez? Gertatzen den gertakari berdin-berdina. Eta bai iritsi zen eskuetara momentu batean, igual hori behar nuela, ez? Behar nuen, bizitza beste modu batean begiratzea. Eta horregatik netzako inpaktu izan zuen. Eta hortik aurrea gaina estoizismoari buruz asko zer gehiago irakurri dut. Eta begirada poetik hori, esaten gabiltzena, thrillerren bideokliparekin beldurtzen ginelako umetan, baina bitartean lasata zabala desagertu ziren. Horren guztiaren nahasketa poetikoa oso gogorra izan zalako guztia be bai, urtiek pasata egin alda, hau dana? Baina, ze ondo kontatuta dagoen balizko ume baten begietatik. Eta ze ondo kokatzen da. Bai, horre, 80ko hamarkadan neu ume nintzen. 6 urte nituen, thriller ikusi nuenean, eta lehenguzu helduagoekin ikusi, eta zer inpaktu, ez da. Eta era berean halako jartzuntxo bat etorri zitzaidan, ia ezertaz kontziente izan gabe, eta gerora guzti horrek zer suposatuko zidan bai niri eta bai euskal komunitateari, ez da, Lasa eta Zabalaren kasuaz ari naiz. Eta guzti hori poema baten kondentsatzea, harik eta ez dakit, zaila, baina era berean polita eta erakargarria egiten zitzaidan. Eta pop kontuarena beste kontraste potente bat iruditzen zait, ez? Ezinbestean jaso dugun kultura bat da, ikus-entzunezkoetatik asko sartu zaiguna, erreferente anglosaxoia batez ere, gauzak begiratzeko eta kontsumitzeko modu bat erakutsi diguna, erreferenteak eman dizkiguna, baina liburuan behin da berriro azaltzen da bezala kontsumorako joera bat ere erakutsi diguna, ez? Eta gero dator lehenagotik dakarkigun beste kultura hori, ez da? Nik bai Aiton Amonak, bai gurasoak landagunekoak ditut, baserri girokoak, hortik beste referente batzu, beste ahozkotasun bat, kanturako jaidura eta joera bat, eta mundu guzti horrek jaumean nintzanetik segurako talka sortzen zidan, tentsioa, batzutan sufrikario moduko bat ere bai, baina iruditzen zaite tensio horretatik atera litezkela
poema zipristine eder batzuk, ez? Badoaz hitzak, esan nahia aldatzen, moldatzen, poesia bera, segurazki iraultza bera, poesia iraultza egiteko modu bat oso handia izan daitekena holan irakurrita, baina detailera bagoaz, izan daiteke begirada aldatzie bakarrik, izan daiteke iraultza txiki bat. Poesia, kantagintza, poesiatik abiatuta. Iraultza txiki bat, liburuan esaten da moduan? Horretan nik uste dut erabat ados, ez da, Gorka? Bai, gauza txikiei erreparatzea eta hori, aldala bintzat aurre juzkuetatik pixkate aldegin gertatzen ari zaigunari eta gertutik gerturako harreman horietatik abiatuta behaketa txiki horri erreparatzea eta gero hortikan lehen esan dugun keinu horiek atzematea, ez? Eta segurazki horietatik ez da hitza iraultza da, baina eraldaketa eraginkorrak sortu litezke. Diskurtso handiak eta panfletoak sortu beharrean. Ez, eta orain nahi garela, lehen aipatu duzue auzoa eta izaretela, ari zinetela auzoa ezta. Eta horrek ere badu, aipatu duzu ere baduela eduki politiko bat, baina badauka ere beste ekarpen musikal bat, eta da zuzen ere 60. hamarkadako musikari latinoentzat, batez ere Estatu Batuetako Los Angeles eta New Yorken ari ziren, batez ere New Yorken salsa inguruan ari ziren, Rubén Bladesek esaten duenean auzoa, eta askotan aipatzen du Rubén Bladesek eta musiko latinoek hortik aurrera askotan aipatu dute, ez dute aipatzen espazio fisiko bakarrik. Ez dute aipatzen ez da bakarrik jende kolektibo hurbileko bat. Ez, aipatzen nahi dira iaia arraza bat. Haientzat, auzoa da, nolait esateko aberri moduko bat. Baina baita zentzu politikoan ere. Identitate hori. Eta orduan, haientzat, eta nik uste dute haien kantagintzan ere, Pedro Navaja kantua edo ezakit Rubén Bladesen kasuan. Azkenean, agertzen ari direna da identitatearen errebindikazio baita politiko ere. Eta irakurri nuenean liburua, lehenengo aldiz izenburua eta gero irakurri, eta esan gogora etorri zitzaidan musikari guzti hauen ekarpen hori. Bere oinaze propiotik abiatuta, egileak sufrimenduaz eta bakardadeaz arakatzen du zauria, pentsamendu poetiko bihurtu arte. Ahanzturaren kontrako saiakera honek, Euskal Herrian zein munduko beste leku batzuetan jasotako gatazkek eragindako biktimen memoria aldarrikatzen du. Historia pertsonalak gertaerekin elkar gurutzatuz. Afrikako ahozko tradiziotik hartutako ipuin honek, ametsekin, gaitasunekin eta gure bidearen jabe izatearen garrantziarekin lotutako hausnarketa dakar. Poesia idazteak eman dit beste denboratasun bat, denboraren beste kontzepzio bat, dena ultra azkar, ultra produktibista den garai honetan. Ikusi ahal izan dut lehenik poesia egiteko begiratzeko denbora pausatuago bat hartu beharra daukazula, eta gero poesia idaztean berean denbora sortzen ari zarela. Besteak beste, Auzokina liburu hau idazterako orduan aukera izan dut hainbat bizilagun ezagutzeko edo berrezagutzeko ere. Horietako bat, Iñaki Baztarrika kazetari eta idazlea da, eta argi esaten zidan Afrikarrek, Afrikako zenbait komunitateetan behintzat, ez dutela denboraren igarotzearen kontzeptua, baizik eta denbora sortzearena, ezta? Eta poesia idazten ari nintzala, sartzen nintzen beste denbora molde batean, beste denbora materia batean, denbora tempo sosegatuago eta pausatuago bat, eta horixe erakutsi dit, ez? Afrikar komunitate horietan bezala,
denbora igaro bakarrik ez, baizik eta denbora sortu egin genezakeela.